Kaixo, Helene eta Eba gara, betirako zerbitzuko profesionalak. Gaurkoan bideo honetara doluan inguruko mitoetaz mintzatzera gatoz, eta helburua honen inguruan, gai honen inguruan hausnartzea izango litzateke. Baina mito hitza erabiltzen dugunean, zer dago horren atzean? Normalean daude hainbat kreentzi eta sinismen, doluari buruz ditugunak. Horrek dira mitoak. Bai, hori da, azken batean hori dira, ez? Gizartean eta norbanakoan askotan erroturik dauden kreentzia eta sinismen batzuk, ez? Doluaren inguruan. Badakigu gainera, azken batean sinismenek eragina dutela baita ere, ez? Dolua bizitzeko izan dezakegun eran, ez? Eta eragina dutela azken batean gure baitan. Bai, egia esan, hainbat mito da, ez da, apurtu beharrekoak, eta, guk 3-4, Helenek eta biok aipatuko ditugu 3-4, seguru zuek danok ezautzen duzuena. Lehenengo izango litzake, denborak dena sendatzen duela, ez da? Hori ezagunetariko bat da, ez? Ohikoen bigarren bat izango zen dolua depresio bat bezalakoa da. Eta gero beste bat izango litzateke, denok egiten dugula doluaren prozesua berdin, ez da? Gauza berberak egiten ditugula prozesu horretan. Denborak dena sendatzen duela entzuten dugunean, maiz etortzen zait burura denbora garrantzitsua dela, ez? Minak sentitzen dugunean, baina garrantzitsua da baita ere denbora horretan zehar nola begiratzen diogun minari, ez? Begiratzen diogu nola dagoen, zer behar dauzkan, eskaintzen diogu behar duen arreta askotan, ez? Bai. Hori da, Helene, ez? Bakoitzaren hori parte aktibo hori, ez da? Mantentzea, jarrera aktibo bat, minarekiko, eta, noski, bakoitza beran erritmora. Hori garrantzitsua da, ez? Doluaren elaborazio prozesura. Aipatu dugun beste mito bat da, dolua depresioa bat bezalakoa dela. Danok dakigu, asko maite dugun pertsona bat galtzen duguenen, zenbat emozio eta zenbat sentimentu pizten dizen gure baitan. Eta egoera emozional guzti horiek euren zentzua dute dolu prozesua aurrera joteko. Hori da, eta tristura igual, ez? Doluan aurkitzen den emozio eta ohikoenetariko bat da, ez? Askotan errefleju da, sentitzen dugun galeraren ostean sentitzen dugun hutsune horren erreflexua da. Askotan horrek ez du esan nahi ala ere dolua depresio bat denik, ez? Ez dira inondik ere sinonimo. Eta heldu gara azkenengo mitora, ez? Denok egiten ditugu gauza berberak doluan gauden, ez? Denok bakarrak eta errepikaezinak gara eta behar ezberdinak ditugu doluan gaudenean. Hori dela eta, ez ditugu gauza berdinak behar, ez ditugu gauza berdinak egiten doluan gaudenean, ez? Hori da. Bakoitza gu gara, ezberdina gara, errepika ezinak gara, eta errepika ezin eta berezitasun horretan, ez? Bakoitzak daukagu gure era doluari aurre egiteko. Espero izan dugu gure hausnarketa txiki honek lagundu izana, doluaren inguruan dauden sinismen batzuk ezbaian jartzeko, eta hauen inguruan eta beste askoren inguruan hausnartzera animatzen zaituzte. Eta horretarako, bideo honekin batera utziko dizuegu dokumentu bat, hainbat mitoki, eta hori guk egin dugun ariketa edo hausnarketa txiki bat egitera animatzen zaituzteko.
Mila esker zuen arretagatik, Helene eta bien partez, da brongo bate arte. Ondo izan.